Mekatxiz lamar, arma bat ikusi duan txemendikan, eta ez dakit nun sartu zaiten. Nik hau beti garbi eukitzet, ez dakit lehiua irikita akaten, o barazkita harten etorri dan, beltza eta txikila zan. Ni usten dut alargun beltza zala. Ez dakit ikaratuta nago pixkat. Baina Euskal Herrian balda alargun beltzik. Nik usten dut ez ez. Eharra izena, alargun, txarra, eta beltza, txarra. Ba behitu, uste badaudela Euskal Herrian alargun beltzak, laizte etorriko dia, eta ez dien txarrak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta ongi etorri Rebeka eta Ale, zer modu zaudete? Ongi? Hemen ibili naiz ni, armia monaten bila eta ez topatu, baino zuek iritsi zeate, ez da? Bueno, alargun beltza, izen nahiko beldurgarria olako talde alai batentzako, ez da? Pizka bat bai, ez da? Eta zertzeate, danak hain beldurgarria zeate, o alargunak zeate danak? Bai, nik uste baiet. Bai, Ondo, zukalden zemuz moldatze zeate? Ni primeran. Gaizki eta primeran? Baten artean zeo zeingo dugu txukuna. Bueno, ikusiko zue, prestatuko dugu bakailu bat, piperra behar batekin, bexamelakin labea, eta gero perretxiko batzu lagungarri bezala. Ados? Primeran. Adi lagunak zaio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gan. Inbiar deuna da, bakailua, piperra behar baten gainean jarri, eta labian bukatuko dugu bexamelakin. Ingo deuna da, lehendabizi, baratzuria, tipulina eta piperrak, ondo goxatuko ditugu sartaian, ondoren botako dugu patata, ez xafletan eo lauki txikitan, goxatzen jarraituko dugu, eta bukaeran botako dugu bakailua jarriko deu, azalan aldetikan aurrena, buelta emango jo, eta buelta ematen bionean, zia zerba botako ditugu. Zia zerba bota, hoi goxatzen utziko deu minutu batzuk hemen, baina labian bukatuko deu. Gero, ontzi baten gainean jarriko deu, bakailua, indeun piperra dakin, eta ingo deuna da, goxatuko deu olilua irinakin, goxatu ostian esnia botako jo, bexamela ingo dio, gatza puntua jarriko deu, piperra utz pixkare bai jarriko dio, eta ingo deuna da, gero, bexamel hori bakailuan gainean jarri, ogi xetua pixka gainean bota, kurruskari pixka topatzeko, eta labian bukatuko deu. Vale? Eta hori lagunduko deu, gixau batekin perretxikuna. Nola ingo deu? Erraz, hemen dakau tipulina sartean jarriko deu, goxatzen ladako deu, bertara botako deu tomatia raiatuta, tomatia raiako deu, utziko deu murrizten dena, gero botako deu irina, goxatuko deu, ardo txurila eta salda. Eta bertara jungo geha botatzen piperrak. Honi piperrak, perretxikoak. Perretxikoak egin goituguna da, garbituko ditugu, txukun, eta puxketa hori dena bertara botako ditugu, eta saltxa hori ingo deu, lagungarri gartzeko bakaioen onduan. Ados? Vale, primera. Bueno, hau esan da. Aber, bitako zein juten dan hemen, bai, barren gorri, xitakiak, dazkau hemen zeta de kardo danetik handakau pixkat, dena kultibokoak dira, garbitzen eta lauki txikitan egiten. Ados? Bai. Oso ondo, eta beste bat jungo da hemen, tipulina gorritzeko jart. Bale? Bale. Neharrik ezin, tipulina mosten, bale? Ikusiko da. Venga, ningotena da, hemen jarriko naiz tipulinakin, batzuiakin eta piperrekin. Bueno, hau esan da, presa detelaneako, ba, ez da? Ni ez. Zer dezu? Nik ez dut, ideiek ere, nola moztu behar dire. Venga, errez, behitu, hauekin hasiko gea, perretxiko hauekin, eta behitu, hauek oso errexingo dituzu. Zeratikan, hartu behar dezu mendikan, eta tiratxuak iten jutezea, eta goitikan bera tira, eta atera inberdu. Hemen behitu, txortenaka pixka potolua, kentzen dio, hola iten dugu, eta tiratxotan iten dugu. Behin, tirakin da dazkasunean, labanakin moztezu eta laukitxo egiten dituzu, bale? Primera. Venga, hoiekin hasi, eta gero urrengo urratzen esango izut. Eta ni esan bezala, jarri berdetena da, piperra da, martxan. Eta garrantzitsuna, mingaina eman behar dio, bale? Aldi berian. Kontatu jazue, alargun beltza, noiz sortu zan da zer dan zehazki. Bale, zehazki ez da Bueno, badakit arma badala, ez da? Bai. Baina zuen taldea, zer da? Ez dakigu zer den.
Esaten dugu elektrotxaranga bat dela, Vale. baina ez dakigu zer den. Musika talde bat. Musika talde bada, bale? Hori da. Kale kantoian ibiltzen zate, beti kaletan. Bai, O, ez da, bai, kaletan, bai. batzuetan kaletik zehar, beste batzutan eszenatoki gainean, baina bai, kalean. Deitzei zuen lekutikan, area gute zate zuek, ez da? Ezkontzetan, bai jo dugu. Vale. Ba, bueno, pixka, Ondo. denetik pixka bat. Ze musika mota topatuko deun alargun beltza entzuten deunia? Ba, egia esan denetarik. Ze elektrotxaranga batean, normalean, jotzen dute abesti tipikoak. Bai, Eta gu adibidez, Llorona sartzen dugu, Txabela Vargasen Llorona. bai. Osak, imaginatu. Osa, zuen ikutu ematen diozuela, ez da? Legitea, esate bai, ama, zer dator hemen. Bai. Ondo, vale. Eta, orduan zuen kantu propio eskazu, o gehiena bertxiotan ibiltze zate? Bueno, hor gabiltza. Osa, biltzate. Gehien bat, Bai. bertsioak egiten ditugu. Baina, hasi gera lanean gure abesti propioak egiteko. Ados. Zenbat zaudete zuen taldean? Zenbat kide jotzen dezue? Ba, estenatoki gainean, 10 gea. Hamar lagun. Baina, vale. bueno, hor dago ere teknikaria eta SP management, esaten dion bezala. Managera. Hori da. Orduan 12. Vale, ama bizate. Bai. Eta, adibidez, zue bilon eginkizuna, zein da taldean? Ze instrumentu jotzen dituzue, o zein inten dezue zuek? Ba, nire kasuan adibidez trompeta jotzen dut, eta bueno, nire instrumentu nagusiena ahotsa da. Ahotsa da, abeslaria zea. Hori da. Txikiago jarri behar dut. Ez, oso Hola, ondo, ondo. oso ondo da, oso ondo. Ingo deuna da, beitu, hemen, txe, botako zu hori, eta gero tomatia txikitzen hasiko zea. Vale. Beitu, bota bertara, goxatzen jarriko de hori, eta ingo izutena da, hemen emango izut. Bota baixe, Bai. vale? Beitu, tomati ingo zuna da, erditik amostu, eta hasiko zean menraiatzen hola. Eta orduan asalakin geldituko zea, asala organiko botako dugu, eta Vale. mamillak gero, tipula Oso ja ondo. goxatzen danean, bertara botako dugu, vale? Vale, oso ondo. Eta hoi, netzako artean dut, baino beste bat ateko netzako. Venga, ingotena da hemen, sotetxo bat ateako dut, eta neria hemen prestatzen juguna. Oso ondo, bago asierek itxarrak. Biak egin behar ditut. Bai, bilakin. Hola xein, hemen dika moztu hola, eta Vale. hola, astezea, eta mamila geratuko zaizu hor, eta sala organiko gotako dugu. Bueno, eta zure kasuan, Alex? Ba, nik saxofoia eta tromboia jotzen ditut. Vale. Abestiren bat ere abestu egiten dut, aldeten moduan, eta hortxe, ibiltzen naiz. Ona, orduan soinu aizesko Hori da. musika asko, instrumentu asko kiko dugu bertan, ez da? Bai. Ze instrumentu gehiago topatuko ditugu zuenaz aparte? Ba, tromboia, gitarra, basua, trompeta, saxofoia, Kaja. tromboia, hori da. Kaja, Bai, Gero kaxa perku. ikusi ekarri zuela, hor daula gitarra Bai. nazen prestatuta, ez da? Normalian, kaja eta zurdo. Vale. Zur zesan dezue? Zurdo. Zurdo, eta zer da hori, eskerra, zurdo, zurdo. hori da. Zer da, zer da? Bombo moduko bat, haundi Bai. handia. bai, Vale, batukadan jotzen dira antzekoa. Hori vale, da. vale. Eta gero ere triki. Trikitixa. Triketixare bai, Bai. Jo, izkamila pixka montatu berre, zuek, ez da? Bai, Bai. baina 10 emakume, ba, Amar imaginatu. emakume, eharra liada ahi. Eta zergatik zeate danak emakumiak? Ba, kontatu behar da, Rebeka eta biok ezagutu ginela, duela urte asko txarangan, Bai, eta... Beste txaranga batean. Bai, beste txaranga batean, txaranga normal batean. vale, hau ez da normala, orduan. Ez da normala. Ona. Vale. Eta Donostia egunean, tanborradetan konturatu ginen, ba, gure txarangakideak behaien artean esaten zirela, aizu, zera etorri beste danborra bat jotzea gurekin, saxo bat behar dugu, eta bueno, eta guri ez ziguten esaten, juteko, ez ziguten esaten. Orduan, Rebeka eta nik itzein genuen, eta esan genuen, bueno, ba, guk sortuko dugu elektrotxaranga bat, eta joko dugu nahi deguna. Eta, bueno, hortikan Eta hasi zen. emakumez osaturiko. Bai, saiatuko ginela, ba, gehien bat, ze ez genuen espero 10 emakume aukitzea, egia esan, osea, horrela da. Eta azkenean egin genuen gauza izan zen kuarentena, ze justo harrapatu zigun kuarentena, Justo pandemia garrapatu zizun bai, orduan. pandemia, poster bat igo genuen Instagramera, esaten ba hori, musikariak bilatzen ari ginela, eta batean ba, jende pilo bat hasi zitzaigun hitz egiten, eta guk ez genuen hori espero. Orduan, ba hori, bideiak egin genituen banan, ba, pixka bat gure proiektua azalduz, eta gurekin apustua egin zuten, eta aurrera juntzan taldea. Ona. Bueno, hemen, bale, ikuste zuen lana bukatu dituzuela, Bai. bale, txukun ibili, hoi emango zutena da platertxo bat bertara botatzeko,
eta jarrituko zuen perretxikokin. Vale. Beitu, hemen dazkau barrengorrik, hemen ebai, eta hau dia portobeluak, baina barrengorri mota bada, txampi mota bada, eta hemen dazkau xitakiak. Xitakiak, inberdezuena da, enborra oso gogorra eukitzeue, oso fribatxua, orduan, hau, kendu, bai horrela, edo puntillatxo batekin. Eta txikitu eta ere bai laukitan. Hauek hemen jarri, eta adidez zu portobeluak txikitzen jun, eta zu xitakiak, bale? Eta laukitxotan egin. Bale, oso ondo. Bueno, eta hola hasi izan, eta noiz hasi zinaten kale ateatzen, holtzetan joten, nola izan zan lehendabiziko irtera, ber? Gogoratzen oso. Lehenengo kontzertua izan zen, trintxerpeko Taberna batean. Bai. Ez ziguten deitu. Ez ziguten. Zue juntzinaten gotzea. Oso ona, oso ona. Jun ginen eta, bueno, 6 pertsona seginen, hasiera batean. Ez genekagun altabozik, ez genekagun ekiporik, ez erre. Dena utzita. Dena, bai. Eta 6 pertsona horiekin, hor baseon ja trikitixa, baseon tromboia, danetizion, edo zoze... Trikitixa, bai. Gitarra bat, bi saxofoi, eta hotxa. Eta kaja, ez? Kajoi flamenkoa. Bai. Barkatu Joseba, honekin... Enborrare bai, erditik amoztu, eta gero bai, xafla batzukin eta laukitxotanin. Xamurre goten da hori ere bai. Baina hau egin berdezu. Bueno. Hau egin bertzuen edo hau. Igual do, dana egin behar deu, osake ekin lanai da gero helduko jo bestia, ilazai. Vale, hemen ere, hau listo, haure listo. Hemen olio tanto bak egin gota erdiot. Vale, eta pixkazuak etxin behar deu. Vale, eta orduan, pandemia ostean hasi zinaten orduan kaleratzen. Lehendabizi tabernatxo hortan izan zan. Bai. Eta nola izan zan lehendabiziko deia, venga, etorri zaitezte honean. Nundik handaitu zituzten? Bueno, eske gure kasuan familia eta lagun asko dauzkagu. Bai. Eta etorri zidan behaiek. Bai. Baina... Bueno, gero... Uste deitu zigutela lehenengo aldiz letaman, jotzeko. Bai. Gaztetxe batean jotzeko. Vale. Eta justu ez ginen sartzen gaztetxearen barruan. Ginaten sartzen, bueno, ez gu, beti zote dugu dela, ezin kabitu, ez dena toki gainean, eta, karo, 10 geralako. 10 eta ondiak. Eta ondiak, bai. Eta ez teno toki txiki jazan. Bai. Eta, bueno, hori zen, kriston jende pila, eta gaztetxe barruan ez ginen sartzen. Orduan kanpuan. Bai, karpa bat jarri ziguten. Karpa baten egon zinaten orduan, eta hortikan aurrea, asteburu askotan, udaran, nun eukitzen dituzue kontzertu bolo gehiena? Bolo gehien udaran. Bai, udaran. Udaran. Guain negu hartian pixka lasaio ibiltze zeate. Bai. Bueno, sortzeko. Bai, hori da. Sortzeko. Bai, azenean denbora ere bihar da, sortzeko, ensaiatzeko, eta... Bai, hori da. Eta elkanitiko, nola, nundarra zeate, danok gertukoak zeate, edo... Ez. Behitu, beste abeslaria zornotzakoa da. Bai. Gero dakagu... Trompeta gabirikoa. Hoi da. Vale. Donostiarrak ere badaude. Badaude, Orereta, Oiartzun, Pasaitarrak ere bai. Eta nun ensaiatzen dezue? Oiartzunen. Oiartzunen. Vale. Eta, danak alarguna zate, danak emakume bai zate, o nundik atera zan izena? Zergaltikan alargun beltza? Bueno, izena zen un poco de rebote. Baina, gero dana begiratzen, beti esaten dugu, esaldi bat esaten dugu, nola da? Maiek esaten dula. Izate... Komplazientetik alarguntzera gatoz. Eta hori da lema bezala. Bai, ze gertatu zitzaigun, lehen esan dizudan bezala, gure lehenengo kontzertu horretan tabernan, ba, ja gerturatu zitzaigun jendea esaten, baina gizonezkoak gehien bat, hobetu barrezute gauza hau, edo... Audia, bai... Joketu, hori, joketu... Bai, mikrofonoa ez daki zer, baflea ez daki zer... Eta gure lagunei ez diote hori egiten. Ez, osea, gizonezkoak diren txaranga o musika taletan, etzai ez zer esaten, eta guri, mira, hobetu barrezute hau, igual abesti hau, barkatu, nik ez dizut galdetu zure iritzia, hasteko. Baina, bueno, sentitzen dira hor askatasunean komentatzeko. Bai, ala izatea. Eta, ez basaizu gustatzen, hemen esan zegoen izaro, bota, itu rebota, itu kulo esplota. Hori da. Venga, aurrea. Bai, egia. Bueno, hemen bagoaz, txikitu ituzue perratxiko desente,
hemen, ni usten esan deula saltetuko deula aparte eta botako deula, baina ni hemen hau murrizten danean perretxikoak hasiko geha goxatzen hemen, eta gio ja ingo deu saltxa bertan. Eta hemen ingo deuna da hau murrizten utzi, gio patata botako jo, eta bitartean jungo geha erreportai bat ikustea, ados bedo. Hemen txe, behitu, perretxiko je txikituko ituzuen, barrengorri haueke bai, eta hau, kenduko jozu pixkat zutoina, eta gero ingozuna dare bai, behitu, emango zuten hemen papel bat, ezetasun pixkatekin, eta txapelaldian balin baka elokatz pixkat edo, garbitu, bale? Orduan, perretxiko hauek, gerosio botako ditugu txikiak diala, horiek lehen bailen txikitu, hauetenekin hemen dantzan jartzeko, bale? Venga, hau jarri dugu martxan, nikin berdetena da, piperra da ontara, guain, patata zurituta bota, zurituta laukitxotan inda, eta bagoaz txerrek itxaraka. Bueno, bikote, eta zue badakit, nazten zeatela normalen abesti berdinakin saio guztitan, ezta? Bai. Ze abesti? Sagarraio. Kontatuko dizut zergatik. Badago, bideo bat Madonna sagarraio abesti. Bai, kalakakerekin. Hori da, eta nik esan nion, nik hau egin dugu. Ez dakit, alargunekin zer ikusia daukan, baina, nola esan, konektatzeko laguntzen digut. Eta, adibidez, badakite bai, bukatu, beste abesti batekin bukatzen dezuela beti, ezta? Bai, normalian, guazen. Guazen? Ona. Guazen. Guztian atetan. Vale, ona. Eta zepen abesti horrekin bukatzea, ezta? Da, ritmoa zertzen zaizu gorputzian, eta amaitu da. Eta beste bat eskatzen baizue, edo hori beste bat, eta gero gotatzen dezue. Hori duten bazue, aio pelaio, ezta? Hori da. Vale, onda. Dena pentsatuta dago. Ona. Eta, bueno, errepertorio luzia dakazu, zenbat abesti eukiko dituzu eskuartian saio hauetan? Ba, normalean ordu terdi bat egoten geha. Ordu terdi bat. Ordu terdi. Bai, orduan 20 abesti. 20 abesti. Bai, gutxi gora bera. Batzutan batzuk kendu eta beste batzuk sartu egite ditugu, pixka bat alatzeko egan. Zein dia azkenengo eta bukaerako horrez gain beti bai edo bai jotzen dituzuenak? Ba, behitu, jotzen dugu. Ezagutzen duzu Rocío Dúrcal? Ez dakit. Joseba. Ni... La gata bajo la lluvia. Me cachis la mar. Ya lo ves, la vida es así. Ah, bai. Home. Ba, hori jotzen dugu normalian. Vale. Ni oso silvestria naiz. Ni Jose Arrepi hauen galatu nintzanan. Ai, ama. Hori normalian beri jotzen dugu. Vale. Zer gehiago jotzen dugu? Elektrizitatea. Elektrizitatea. Zera elektrizitatea. Corazón de tango. Doctor Deseo. De tango tengo. Hori da. Eta zesan behar nizuen. Abesti hauei pentsatzen dez zuen instrumentu hori guztiakin zuen ikutua harramango jo zuela, ez da? Hori da. Azken batean bertsioak dira, ez ditugu beti diren bestela jotzen. Orduan gure puntua sartzen diogu. Zenek sartzen dio puntu gehiena? Hori ensaiotan nondik noa ebitzezate? Zein da hor markatzeitu nahi historiak? Ze galdera ona, Joseba. Zein da mareatzen duna dana, zein da... Normalian ere ensaiatzeko, claro, 10 pertsona ensaiatzeko, pixka zaila izaten da. Baina, bueno, irati gure perku oso ideia honak dazka, normalian. Normalian, batzutan liadak iteitu ala. Bai. Liadak Hankaz gora jartzizu alegia, ez da? Bai. Adibidez badakagu abesti mix bat. Bertxio bat. Bai, reggaetonero bat, Rosalía bat jaz. Eta hori iratik sortu du. Mixa. Eta asko mariatze jozue irati, hau pizkat aldatu inberde, honeak amoldatu behar da, gauza bat gertatzen da, perku denez, berarentzat dena da turkutupa, eta ulertzeko batzutan, bueno, pues... Astaia da, bai. Eta, hortaz gain, gero, letran ikutua doinu hori dana, nola jartzen dezue? Bueno, letra, bertsioa da, letra da, baina adibidez, zenbatek abesten dezue? Batea, abeslari bat, 2, 3, 4... Bi... batera ez, normalian banaka. Bueno, badaude abestea batera jotzen dut. Bai, baina normalian... Zagarra joa adibidez, 3 hautsetan dago. Abesti hori bai.
baina bai, generalean binaka edo bakarka. Eta adibidez, juto esatenian eta besten aizatenian, erreporteri hori itxita eramaten dezu, bakizue danak nundik noa ebiliko zaten. Edo bat, bi, hiru, lau, eta ni azten naiz, da menga bestia jarrai desatela, o nola izatea? Beitu, normalian, reper bat badago, baina publikoaren energia... Baliatzen zate desen. Bai, hori da. Ba, esan den dut, abesti hau ez, edo abesti hau bai. Hori gea da. Moldatzen gea. Beti aldaketak egiten nabil. Eta aldaketa horiek momentuan egiten dituzue? Bai. Eta taldeak nola jarraitzen du horre... Gaizki. Venga. Ez hori. Bapateko, erdi bertxolaiak zate orduan, ez da? Ona. Bueno, hemen bagoaz, beitu hemen perretxiko saltza hau ze martxa hartzen nahi dan. Zuen perretxikoen zai dao. Hauek bota ingoituko ja. Hemen dikan kenduko eskizut. Venga, hauek ere bai. Eta gioia txikienak hauek bukaeran bautako ditugu hauekin batea, bale? Hauek ere bain berdio zurina da, atzekalde hauken du, eta gero hola puxketetan ningo dugu nahiko txikiak, bale? Bale. Venga, oso ondo, hau dena garbi eta argi. Oso ondo. Eta patata hau ere, bai, joaz goxatzen. Pizkatin behar duen bakalioak sartzeko garaian patatak erdiin da egon behar du, Aztemagaia bakalioak sartzen denbo baino lehenuo, hemen piperra da patatekin, egon behar du, inda. Eta gero ja ingo du bakalioa pixkatin, eta labian bukatu ingoa. Eta adibidez, zuek, bueno, itxita dakazue, baina bakizue kalian, da beti daude jendia, eskatzen, abestia o esa kanta, o bestia o abestu, o bestia hori bota. Egongo, abestia raren bat eskatu izuena noiz benka, ez da? O abesti kakaen bat beti eskatu izuena, ez da, ama, hori gugeztiu joko. Ez esan kakana zein dan zuentzako abesti hori, Ez digute inoiz, ez reskatu, Ez, Askotan, hori guztua daudela. Nola? Guztua daudela, alegia, ez dizu baizu eskatu ezer, ez da? Baina askotan bai, dozten da jendea eta nik bakit gitarra jotzen edo basua jotzen, jodezaket eta ez. Bai, no zen nahi du, zure gitarra hartuta behar jo. Hori da, bai. Zer, trago pare bat gehiagi hartuta, o, Seguro ni baiet. Gertatzea olakoak bai. Bueno, hau, haida itzen itxura bat, ezin hobia. Hau ere bai, inberdiotena da gatza bota bilai, eta bagoaz txerek etxarraka. Bueno, ze jaten dezu eguan hemen aizatela labanakin eman da eman, ze musibiltzatzen dute zukaldian. Zu esan dezu nahiko ondo. Bai. Eta zu nahiko gaizki. A ber, nahiko gaizki zer da, ze prestatzen dezu? Nahiko gaizki zer da, nik kontatuko dizut. Bai, bota. Beitu, Alex eta biok, elkar bizi genuen urte batez. Bai. Eta egun batian, barruna da egitea nahi nuen. Bai. Eta batean esaten diot, Alex, mesedez, ez dakat asa, jungo zea erostea. Eta etortzen da etxera, eta ekartzen dit azalorea. Azalorea. Hauen la marra. Zako gauza berdina. Zo ze boro behia, ez da? Boro behia eta listo. Ai, ama. Osa, imaginatu Joseba. Eta zu kontatu bain behak ze gauzako zukaldatzizkizun elkarrekin bizi zinaten dian, a ber. Denetari. Eske makrobete gaiten nun gaina. Hori da. Baina niri gehien gustatzen zadan gauza pasta carbonara. Pasta carbonara. Goxua. Goxua, Eta carbonara hori, ze egiten dezu? Hau trampa da. A ber, kontatu nola egiten dezu, a ber. Ez, normalian tipula txikitzen dut, egiten dut baratxurikin, botatzen dut bacon. Bai. Eta gero ez negaina ere bai. Hori da. Bakizu italiarrek esaten dutela hori ez dala carbonara. Bai, horregatik esaten dut Horregatik trampa nahi dela. Baina hori ere goxo da, Bai. Hori da carbonara hemen penintxulakoa, carbonara. Ez negaina, irugei arpixkat. Han esaten dute, eraman behar dula bai edo bai, gazta, parmesanu eramaten dula. Parmesanu botatzen dut. Eta iten dute krematxo hori gorringoekin. Bai. Gorringoe da, botatzen due, hola, beikon behaiei dakaen, beikon berezi bat aurrena egiten dute, eta gero egiten dute, esaten dute gure karbonara dala trampantojo bat. Baina, goxua gelditzea bai, Bueno, hemen bagoaz, hemen dakat, ingoet, bexamela bat, baina olioekin, berdin alda. Normalen ohituta daue gurinakin iten, baina olioekin berdin aldain, Inberdana da, betikoa ondo sukaldatu irina, eta gero esnia botatzen jun pixkanaka, eta goxatzen jun. Joseba, botatzen dut? Bai, mesedez, bota pusketa hundi horiek horrea, eta igual ja txikiak ere bai, Dana bota berdeu, sukaldatzen jun behar du honek. Venga, bota berdara.
Eta hemen txe, irina goxatu deu, eta bagoaz, pixkanaka esniakin. Eta ingo deuna da, bitartian, beste reportai bat ikustea. Juna, dos? Oso ondo. Ba, zehazki jungo gea, badakizue Paskua koloriak, guri amaginarre bat bekti oparitzen digu, eta asko ez digu irauten, eta gaurkoan gorbea kolore zaintzako gunera jungo gea, eta erakutziko digu beak nola kudeatu Paskuako loria. Guazen ikastea. Eguardion, Joseba, Loli zein naiz, eta gaur gure Gorbeiako dendan gaude, eta ezagutu behar dugu gure Paskota koloria edo poinsetia bezala ezagutzen dugun Gabonetako landarea, eta bueno, bere gutxi gora berak, eta ezagutu egingo dugu ze politia den, eta nola zaindu behar dugun gure etxian. Landare hauek urtiak dituzte gure merkatuan, baino Mexiko aldetik ekarri zituzten. Esaten zuten, ez dakit egiaren, markes batek Mexiko aldean ikusi zituela eta handik ekarri zituela. Ba, hemen momentuan ditugun kolore batzuk atera ditugu. Gauza da, betiko edo klasikoena da, poinsetia gorrilla, hau denak ezagutzen dugu, baino beste kolore haudek edo ari dire fuerte sartzen merkatuan. Begira, dakagu horiska hau edo vainilla kolorea esaten dioguna, oso politia da. Arroxa hau, baita ere, da pixkat horrela bi arroxa tono ditu, argilagoa eta ilunagoa. Hau da salmoia edo, bueno, baita ere oso politia da. Eta gero dakagu arroxa hau printzetia bezala ezagutzen dugu eta ongi begiratzen baduzu izar bat ematen du. Benetan, bere hostoak txikiagoak dire, baina zoragarriak dire. Ordu, nortik aurrera, ze kontatuko dizuet? Ba, begira, poinsetia behin merkatuan erosi eta etxera eramaten dugunean, ze behar du? Argitasun normal bat, benetan nahiko fama du zaila dela, baina ez da zaila. Argitasun normal batekin. Ureztatuko dugu 2-3 aldiz hastian, segun zenbat kalefazio dakagun etxian. Egia da baita ere, grifoko ur hotz hori etzaio gustatzen. Orduan, pitin bat epeldu, edo gabian urbaso bat atera, utzi eta hurrengo goizian ureztatu egingo dugu. Besterik gabe, ongarri pitin bat ematen badiogu, bagian hotza, jaldera edo, behar du. Gero, hau da, esaten den bezala, la pregunta del millón. Nola lortu datorren urtian hosto horiek koloreria hartzea. Argitu behar dugu, berez ez da loratu egiten, baizik eta hosto berdeak kolore hori hartu egiten dute. Orduan, hauek kontuko ditugu politian ikusten martxo aldera, pirila, hor. Egun argia luzatzera bezala, orduan berdatu egiten da. Berdi egongo da, iraila urri arte gutxi gora bera. Orduan, urri aldera normalian udazkenean egun argia berriro moztu egiten da, eta trukoa edo da, egun argia bukatzen denean, landareak ilunetan egon behar du. Gauza da, aztu egiten zaigu, eta gian nik hau nere etxeko saloian dakat, iluntzen du, argia piztu egiten dugu, etxe barrengo argia piztu egiten dugu, orduan horrek ez du balio. Euki behar dugu, edo maila azpilan berdintzait, edo gela batian argia pizten ez den gela batian. Orduan, landare hau Gabonetan horrela politia dago, baina pentsatu zazue landatu, berez landatu da ekainan, normalian ekainako lehenengo 2 astetan, landare hau ja sartu behar da, eskeje txikiak eta polliki Gabonetan horrela lortzeko. Uda berri aldera badago kanporateratzea, ez du zertan urte guztian etxe barruan euki behar landaria. Egualdia goxatu ala, martxoa, pirila, maiatzaldera, kanpoan berez gustura gotzen da goizeko eguzki batekin. Gauza da, gure poinsetia eta paskoloreak hotza ez du pasatu nahi. Hotzikan ez du nahi, hori argi gelditu da dila. Eta orain, nik klasiko aukeratu dut, eta klasiko apaindu egingo dugu, hori, oparitzeko moduan, edo etxera bentsat politia eramateko. Egia da, gorrilla dela klasikoena, edo oraindikan gehien saltzen dena gorrilla da. Egia da baita ere jende gazteagoak edo koloretan datorren pointsetia hori, bai txurillak, laranjak, arroxak, gustuak dituzte, baino klasikoena oraindikan gorrilla dakagu. Begira, horrela xin,
Eta laxo gorri bat ere jarriko diogu, nik uste laxoak gorriak politiak direla gabonetan. Orduan besterik gabe, moztu egingo diogu, errex laxito bat egingo diogu, eta begira, ze politia sartuko dugun. Alambretxo batekin, heldu eta gutxi gora bera, hemendikan sartu egingo diogu. Zeiduritzen. Bueno, Joseba, gaurkoan paz kolorea ezagutu dugu. Hemen gaude, gorbeia lora zaintzan, eta horrelako bat behar baldin baduzue, edo horrelako bat beste kolore batean, pasaten datik eta gustora prestatuko ditugu. Loli, mila esker, ea aurten amaginarre bat oparitze itenak gehiago iraute iten. Espero ez baiet, egia esan aholku honak eman dituzu, eta ez da inzaia bakargan gainean egon behar dela, beti bezala. Bezarka da handi bat, mila esker, eta gurean jarraitu bihar dugu. Beitu, hemen patata, erreportaia martxan zion bitartian, xamurtu zaigu. Talen esan dut, ziazerba botako genitula bertara, bakailua jarri, hemen eman 5 minutu, eta azkenengo 5 minutuak labian, bexamelakin. Baina ziazerbak, hain freskoak daude, hain xamurrak, entxalan jateko mokuak, ingo deuna da, bastoitxuak enduko izue, eta garbila lagako dituzue. Eta ingo deuna da, labea sartzen duen momentuan, azpilan jarriko joet, geho bakailua, eta geho bexamela, eta laberatu ingo ditugu, bale? Orduan, bien artian hoixein, hemen ingoeten gauza bakarra da nik hemen, bakailua jarriko etiten, eta gero ingo deuna da, ja, laberatu, ziazerbekin eta bexamelakin. Bexamela hemen ostu intzaigu. Eta ostutzean ian zeiten da, potoldu. Ekarriet bazpare esne pixka gehiago, hemen emango jot, fina eta puntuan jartzeko labea jumaio lehenuo. Eta hemen inbiardetena da, irina bota, behitu nola murriztu zaigun, irina bota, pixka goxatu, ardo zurila eta saltza. Eta aldi berian, kontatu behar diazue, zuen ibilbidea. Zuek noiz iritsi zeate talde ontara, o nola izan da zuen musika mundua? Ba, bitu, 3 urte nituela, nire emak eraman zian kontzertu batera. Bai? Eta batean hasi nintzen negarrez. Negarrez? Eta antzegon emakume bat, eta esan zion nire amari, musika ikasi behar nuela. Eta, bueno... Barrutikan sentitzen zen nuela jagarbizeka. Eta, bueno, musika eskolan hasi nintzen, eta gitarra, solfeo, trompeta, gaita ikasi nuen, eta, bueno... Ni gaita ere bai ikasi nuen, gaita. Bai? Bai, txantxala. Toka la gaita, jendia bai. Ai, ama. Ze ona, orduan barruan zerema, eta horiek danak ikasita gero, hau izan da zule lehen da biziko taldea, hau ibilizia leheno beste gauza batzuk egiten? Ez, bueno, a ber, txaranga batea duden, baina txaranga hori zen bizka, ba hori. Ondo pasatzeko hori da, eta listo. Eta zure ibilbidea, Alex? Ba, ni hasi nintzen 4 urterekin solfeoan. Aukeratu behar izan nun, ze gustaintza den asko dantza egitea eta euskal dantza edo solfeora apuntatzeko aukera dukinuen, baina biak ordu berdinean zirenez, aukeratu nun, bueno, ba musika. Oharre oso, dana ezin. Bai, hori da. Ezin nintzen banatu. Eta, bueno, solfeoan hasi nintzen, koroan, bandan, eta klarineta ikasten hasi nintzen. Baina konturatu nintzen klarinetea ez zelan nire instrumentua oso klasikoa delako, nire gustorako. Eta datu nintzen saxofoia jotzea, eta saxofoietik tromboiera. Ona. Eta, adibidez, hau zuen ogibidea ez detuzte danik, anontaz alda bizi? Bai, Zu bai, zu musikera zea? Bueno, musikera, kantuko eta antzerkiko klaseak ematen ditut. Hori da, beste zoze kudeatzen duzu, ontaz bizializateko ere bai, ez da? Egia esan musikeroak bertatik bizi behartzeate, adar guztitatik eusten ibili behartzeate, ez da? Hala izatea, bai, zoritxarrez, ez dakiz zorionez, baina hala izatea. Ondo. Eta nire kasuan, laborategian. Laborategian itezu lana? Bai, laborategian. Eta ze egiten dezu laborategian? Materialen analizia. Ona, ze material mota? Denetarik, plastikoak, aluminioa, kobrea, denetarik. Eta ze analizatezu, material horren kalitatea o material horrek noaino balio berko? Hori da, analizia eta kontrola da. Vale, ona. Bueno, lagunak, hemen ibiarretena nik guain,
hau, esan dizuten bezala, puntuan jarri berdet, bexamela gainetikan txukun eta garbi botatzeko. Eta nola zoazte, ziazer horiekin? Bukatzen. Ezin hobe, ez da? Bai. Aber, hemen guain gehiagi botaeten. Vuelta. Bexamela fina nahet, kapatxo fin jarriko jau gainetikan. Eta ikusiko zue haure, gauza, eharra indugu guain. Bueno, bikote, badakit pare balaunekin gehiago etorri zeatela, amarrak etxeatela etorri. Baina, bai pare bat gehiago. Nola izenatu etorri dian beste bilagunak? Bueno, kajoira Irati eta gitarrarekin Patri. Ba, ingo deuna da, beitu, Ni jarriko etena da, hementxe piperra da, gainean jarriko deu, beitu, hau, razio bat entzako, eta hori beste entzako, beitu, razio txoa jarriko etemen horrela, bale? Beitu, ingo detena da, gainen jarri patata eta piperrak, ez gutxi, bildurri gabe, gainean jarriko deure bai, bakailaua, bexamela eta labea. Eta zuela unai deitu, esan sartzeko, irrikitan gaudelako, zuen kantuak entzuteko. Ze kantatu berde zuen? Esentzia. Esentzia. Bai, que te calles taldearen. Que te calles? Que te calles. Vale. Nire alabak izun nola izan nagun? Kaia. Eta esaten dio, juten zanean, Leonea jute da, eta zen, nola da zu izinara? Kaia eta hola gelditzen zian. No, que te calles, baizik, que te calles, zen haula. Eta haure bai nigola gelditu noiz, baina ez bakit, esentzia, vale. Bueno, bikote, zein da zein? Patri eta, ohore bat, zuek hemen izatia, eta gudenok irrikitan gaude zuei entzuteko, ni hemen esan dakua piperra eta gatza botako jot, labea sartuko deu, eta hori gratizatzean bitartian, abestia entzungo deu, vale? Nahe zuenian hasi. Esencia de energía que viene de las entrañas, esencia de energía que viene de las entrañas, una fuerza que te impulsa y te frena, una balanza que equilibra y se compensa. ¿Dónde se encuentra? ¿Dónde se encontrarán? Una fuerza que te impulsa y te frena, una balanza que equilibra y se compensa. ¿Dónde se encuentra? ¿Dónde se encuentra? Sal, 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 sal de las entrañas, sal, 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 sal. Aquí no haces nada, sal, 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 sal de las entrañas, sal, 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 sal. Aquí no haces nada, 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 nada. Hey. Busco la paz en mi mente perturbada, una buena canción, encuentro la calma, escuchar tu voz, se me cura el alma, dejarse llevar por la locura desatada, un pequeño gesto, una mirada, una idea. Un pensamiento conjunto en constante movimiento del mundo y en un segundo encontrar la salida del laberinto en el cuadro que pinto, los ojos que no ven, la energía que fluye, agua que se diluye en el diluvio, acaban charcos turbios que mojan mis pies, ver a otra persona crecer, una reja que se abre, unas cadenas que se rompen, el caos, el desorden, hablo de lo real, de lo imaginario, de apagar la tele y ponerte a hacer algo que varios colores tiñen, el alma no tiene color. Porque es donde encuentro lo que tanto buscaba en el exterior, una idea que no se deja arrastrar por lo viejo del amanecer que llegó la noche estrellada, la luz de una cueva, el sol en la cara, el olor de la cascada, una montaña sin pisada humana. Dame la mano, hermana, que no, que no, que no, que no estás sola. Canta, saca las tripas, engorda, ensancha, ocupa espacios que te daban vergüenza. Recuerda con tu abuela tu historia silenciada, tu historia anarquista. Levanta y anda. Anda que no tienes historias para contar, para justificar el miedo que te entierra. Yo deliro, yo decido, yo amo, pienso siempre, luego existo, vomito todo el dolor. Siempre de amor. Varios colores tiñen, el alma no tiene color. El interior, el alma no tiene color. El alma
las entrañas, de las entrañas. Esencia de energía que viene de las entrañas, sal, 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 de las entrañas, sal, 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 aquí no haces nada, sal, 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 de las entrañas, sal, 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 aquí no hacéis nada. Zoriona, laukote, oa markote, hemen faltaria natzak ore bai. Ore bat, ze ritmo eharra garte zuen. Da mi esker, honera etortegatik, jarraitu goxatu erazten denoi, eta garrantzitsuna, zueke bai goxatu. Ahoz, hemen txedakau, bakailua, indeuna piperra dakin, eta perretxiku saltxekin. Bueno, lagunak, bihar arte, eta gu hemen gelditzea. Hau jaten, gaur egun ikusi, eta bukarako kanta hori botako zuere bai, ez da? Bai, hemen geldituko gara.